garrantzitsua da gurasoak esplikatzea umeari ondo ze gertatzen nahi dan eta zergatik hartzen nahi dian neurri hauek beraiek bete ahal izateko. Egia da umeak gaitasun handia dakatela egoera berrietara moldatzeko eta horregatik da oso garrantzitsua beraiek jakitea, ulertzea zergatikan. Sedentarismoari buruz eta horri aurre egiteko garrantzitsua da baita ere etxean aldala kirola egitea eta gero orain kalera ateratzeko aukera daukaten hortan kalera ateratzeko daukaten tarte hori aprobetxatu dezatela mugitzeko, kirola egiteko gogoratu behar zaie, zaila egiten zaielako lagunekin topatzen dianean tarte hori errespetatu egin behar dala eta gero ba, etxean daudenean baita ere garrantzitsua da elikadura zaintzea eta aparatu elektronikoei konektatuta dauden denbora mugatzea baita ere. Egondu geanean alerta egoera guztian behar beharrezkoa ziren errebisioak edo txerto garrantzitsua zituzten errebisio horiek mantendu egin ditugu, baina ja hasi gara egiten baita ere beste errebisioak pixkanaka hasi gara egiten. Eta osasun errebisioak ez dian beste gauzak ere beharrezkoa dutenak ba, atentzio bat edo ematea, hasiko gera baita ere pixkanaka hemen zentroan zitatzen eta ba, gaixotasun kronikoa dituzten horiek edo zerbait pendiente, probaren bat pendiente zakaten horiek berriz ere zitatzen hasiko gera pixkanaka. Esan duten bezala aurrak badaukate ba, moldatzeko gaitasuna handia. Askotan heldua baina erresago moldatzen dira olako egoeratara, baina noski batzutan haserre egongo diala, ez dutela ulertuko zergatik eta ba, negarrak eta frustrazioa ere ekarri dezakela. Baina ulertarazi behar diegun beharrezko neurriak dirala eta bueno, ba, ulertzen dugula behiek haserre egotea, baina egin beharreko gauza diala. Nik uste dut garrantzitsua izango dela ba, berriz ere olako egoera baten aurrean topatzen baldin bagea edo etortzen baldin bada beste olako pandemia bat. Oraingoan egon gean baina prestea egotea, aldez aurretik prestatuta izatea beharrezko protokoloak, materialak eta baita ere jendeak ezagutzea zein dian hartu beharreko neurriak banakako bezala, ba, distantzia mantendu etxean egon, eskua garbitu, gauza horietan uste dut asko ikasi degula eta beste noiz bai gertatzen bazaigu, ba, erresago hartuko degula eta jakingo degula zer egin behar den.